Beraz, ondo batak atzera edo horiek garenez, antartean, abentzaren Kolako erabilitako kirate? Eta da, bere personalitatea da, bai? Hombre, pekatzen bada, ez. Baina hori ekilibratua eta ikaragarria da, baina ulertzen. Caballeru alegazkin pasirorak. Que merecía, Felix eta Vicente Agirre, zorionak. Elek nabarmendu nahi izan zaituztenerako zerbaitagatik izango da eta zorionak bioi. Hartzai makila, omenezko hartzai makila eta pergaminoa. Henrik, 53 urte, Kalifornian. Errex esaten da. Denak itzuli ziren ordea, Jans Louis ere 20tik gora urte egin zituenan. Eta beste horren beste Grazianek. Eskuliburuan aurkituko dituzte makina bat kontu. Nola traje berarekin joan ziren 7 anaiak, bankako osafrain anaiak, Ameriketan hartza ibilitakoak. Nebadako bizitzia, lankoz zeroz bagoatzen,
berantzen zitarazen, zure berriz ikustian. Apa denok! Oi ama eskoaren igoxoan, zulaniko londizte banoan. Adios gaixo etxondoan, adios kuaderian. Mira zuen denak. Eta euskal berezia gure bankako lagun kantarieri. Mira zuen. Jaurlaritzako Hemengoa da, baina nik Kalifornian sortu nintzen. emango eta emango dio, zuek emango dio zuen esaria. Saldo bat, eta esan nahi zure gaztua